Txan jarriko gara. Munduan zehar, bidai musika politonekin jarraitzeko. Beraz, astelenero, gaueko 10:00, Naiz Irratian itxarongo zaituztegu. Piztu Irratia, entzun Naiz Irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun Naiz Irratia. Entzun dugu informazioa ezinbestekoa dela zuentzako. Eta horregatik, aritik tiraka, muinera heltzea gustatzen zaigu guri. Hitz egiteko, entzun egiten dugulako. Naiz Irratia, entzun, hitz egin. Informazioaren aria. Goizeko 8:00 eta 33 minutu, gurean gaur Nerea Kortajarena Ebetxilduko Legebiltzar taldeko koordinatzailea gonbidatu egun on Nerea. Egun on. Bueno, ezin bostu beste modu batera, osasun arloko lehen arretari begira abiatuko dugu gaurko elkarrizketa. Polemikaren erdigunean da beste behin osasun arloko lehen arreta, bere sailburu Gotzone Sagarduik egindako hitz hauek direla eta. Nos enfrentamos al reto de trasladar a la ciudadanía que estamos ante un cambio cultural, de usos y costumbres en nuestra relación con los servicios sanitarios. Habrá que desplazarse con más frecuencia para determinados procesos. Habrá consultorios que estén atendidos por servicios de enfermería o incluso que permanezcan cerrados en épocas como las que se avecinan, las vacacionales. Utilizaremos las herramientas telemáticas para mejorar las consultas. Son oportunidades, son herramientas que no sustituyen. Bueno, sekulakoak izan dira eremu enpresaliararen foro pribatu batean, sailburuak esandako hitz hauek eragin dituzten erreakzioak eta behar bada horregatik ere, zuzendu nahi izan ditu bere hitzak. Para nada se va a privatizar nada. No entiendo de dónde han salido esas afirmaciones. La atención primaria, como es lo que entendemos por especializada, en ninguna de ellas hay ni plan de recortes ni plan de privatización. Seguimos manteniendo una atención primaria en cercanía y seguimos después complementando esa atención con nuestra red de hospitales en Osakidetza público. Bueno, esan bezala arrabotsa izugarria izan da, EH Bildutik nola bizi izan dituzue azken egunak? Bueno, egia esan, arrabotsa izugarria izan du da. Uste dut sailburuak aldaketa kulturalaren eufemismo horrekin oso era argian, eta gainera grabatua dago, rektifikazio, baino grabatua dago oso era argian desmantelamentu prozesu batetaz hitz egin zuen murrizketetaz, hitz egin zuen privatizazioetarako bideak irekitzeaz, hitz egin zuen azken finean osasun gutxiago izateaz eta gure bizibaldintzak okertzeaz. Hori oso era argian geratu zen, ez? Egia da berak ere esaten zuela, ez zuela ulertzen sortutako arrabotsa etzala ezer berria, eta hori ere egia da. Hortan arrazoi du sailburuak ez da ezer berria, desmantelamentuaren kultura hau eta murrizketen kultura hau eta zerbitzu publikoen ahultze kultura hau luzetik dator eta osasungintzan bereziki eta esango nuke lehen arretan 2008tik hori oso agerikoa izan dudala, ez? Eta berakan etorkizunera begira aipatzen zituen errealidade horiek, ez? Atentzio telematikoa eta desplazatu beharra eta horiektanak herritarrek bere larrutan dagoeneko bizitzen dituzte, ez? Badakigu adibidez
etengabeko arreta guneak itxi egin direla azken aldian, edo beren zerbitzuak murriztu direla, azken adibidez Gasteizen badakigu pak bat itxi zela udaran, Santa Marinakoa, eta ura itxi zen udaran eta ez da berriro iriki. Badakigu osasun zentro batzuk ere itxi eta edo beren zerbitzuak murrizteko bidean izan direla, Arabako Lautadan, Lea Artibaien edo Azpeitian bertan, ez? Eta badakigu baita ere, lehen arretan aritu diren medikuak oso baldintza gogorretan eta prekariotan aritu direla lanean, beraz, uste oso larria dela, berak etorkizunera begira planteatu zigun egoera, eta uste sailburu bati eta gobernu bati duina den eta serioa den gobernu bati ez dagokiola horrelako iragarpenak egitea, ez dakit ez, fenomeno meteorologiko bat baliake bezala ez, dagokiola osasun arreta, kalitatezko osasun arreta bermatzeko neurriak hartzea, eta hortan beharko luke ez herritarrei eskatzen resignatu daitezela, hau dala dagoena, preparatu zaitezte, eta, dirua baldin badakazue kontratatu zazue seguro pribatu bat. Sailburuak aldaketa kulturala hitz horiek aipatu zituen, hori buka ezina da diozuen moduan, ez dakit horrekin ere batzatozen, alegia uste duzuen aldaketa kultural bat ote dagoen, eta baita ere nabarmentzen zuen aldaketa kultural horren baitan arrazoietako bat, aldaketa horri begira mediku falta ere bazela, bat zatozte, arrazoi horrekin mediku falta badago? Mediku falta badago, baina hori ez da aitzakia egun bizi dugun egoerarako, ez? Hemen ez gaude horren ondorioak bizitzen, hemen planifikazio falta baten ondorioak pairatzen ari gera, ze orain urte batzuk bagenekin mediku falta hori izango zala, eta ez da neurri bat bera ere hartu hori zuzentzeko, ez? Kontrara egin dana da, nolabait lehen arretako baldintzak prekarizatu egin dira, badakigu bajak ez direla ordezkatzen, jubilazioak ere ez dira ordezkatzen, eta lehen arretan aritzen diran mediku asko, ibiltzen dira, besteen agendak eta bete beharrean, ez? Eguneko 45 konsulta pasatzera ere iristen dira, ez? Baldintza horietan oso zaila da esparru hori datozen mediku berrientzako erakargarri izatea. Lengoan entzuten dituen graduatu berri diren mediku horien eritziak, ez? Eta beraiek esaten zuten, iruditzen zitzaiela lehen arretako esparru hori bazala, esparru oso interesgarri bat, oso kompletoa zala, baina ez zela baldintzarik ematen beraien profesioa behartzen moduan emateko, ez? Eta dagoen prekarizazioak beste aukera batzuk lehen esteran ematen zitula, hor dago kakoa. Ez da etorkizuna prestatzen jakin, eta gainera orain planteatzen zaiguna da, etorkizun privatizatu baten aurrean eta prekario baten aurrean gure osasun sistema desmantelatuko duen etorkizun baten aurrean resignatu gaitezela, eta hau dala dagoena, eta guk uste dugu hori ez dela. Orain momentu honetan reseteo bat behar ditugu berehalako neurriak hartu, egoerari honi aurre egiteko, baino behar dugu batez ere etorkizuna prestatu, eta etorkizun hori prestatu behar dugu gai hauetan diren adituak direnekin, medikuekin, ambulategietan aritzen diren bestelako profesionalekin, eta elkarlanean, ez? Gu saiatu gara horretan, 2021ko abenduan ere aurkeztu genuen zentzu honetan lehen arretaren etorkizuna edo erronkei heldu ahal izateko ponentzia eskaera bat legebiltzarrean, denon artean, ez? Lehen arretak dituen erronka hoiei heltzeko erabakiak hartu ahal izateko, eta horri ere ezezkoa eman zitzaion. Atzoko gunean lehen arretako mediko bat izan genuen gura nahiko kritiko mintzatzen zen, kasu honetan sailburuaren hitzekin, baina bai onartzen zuen debate bat egotearen beharraz edo, debate hori egon behar dela nabarmentzen zuen, ez? Eztabaida dela azken finean zein osasun eredu nahi dugun, eta hori nola elikatu, ez? Baina behar bada kontua bada, ez? Zein norabidetan egin nahi dugun osasun eredu hori, zuek aipatzen duzu, ez? Susmoa duzuela, errezola duzuela, desmantelamentu bat edo egiten ari ote den. Orain arte egia esatera, osasuna eta hezkuntza, ez? Behar bada ziren ikuezinak ziren arloak, ez dakit hor baduzuen nolabaiteko ezin egon kezkarik hori aldatzen ari ote den? Kezka hundia, noski. Kezka hundia daukagu zentzu horretan, guk oso argi daukagu zerbitzu publiko indartsu eta referentzialak behar ditugula. Urte askotako lana izan dudala osakidetza bezalako zerbitzu publikoak eraikitzea. Eta uste dut gainera pandemian
denok esaten genuela, edo ateratako ikaspen horietako bat izan zala zerbitzu publikoen eta batez ere osasungintzako zerbitzuen indartzearen beharra, ez? Baina zerbitzu horiek ere etorkizunerako prestatu behar dute. Ez bizitzen ari gera aldaketa handietako garai bat eta garai berri horietarako prestatzen hasi beharko genuke, ez? Eba Ferreirak ere hitz egiten zuen lehengoan eta esaten zuen, begira, belaunaldi berdietan aldaketak egin nahi baditugu, aldaketa horiek 10 urtetako prozesu eskatuko dute. Ba hori egin behar dugu, ez? Prestatu egin behar dugu etorkizuna, aurretik egin ez dugun bezala, eta horrek eskatzen du hausnarketa sakonak egitea eta norabideak argi definitzea. Guk oso argi dakagu osasun sistema publiko indartsu bat nahi dugula, hori izan behar dela bidea, eta horren bueltan kokatu beharko genukela danak elkarlanean. Agian, hezkuntzan egin den bezala, bestelako prozesu bat egin beharko genuke, etorkizun hori prestatzeko, baina beti ere, osasun zerbitzu potente batzuk zehatzeko eta kalitatezko osasuna bermatu alizateko. Bueno, gaia iste aldera, beste adierazpen batzuk ere entzun nahiko genituzke, egia esatera egunotan adierazpen asko eta asko entzun ditugu, baina behar bada gure harreta piztu du honek, PSko idazkari nagusiaren hitzak dira Eneko Anduezarenak. Es indudable y creo que en estos momentos, a la vista de que existe una falta de personal sanitario que es evidente y que es notorio, desde luego lo que no podemos pretender es querer tener un sistema sanitario de 10 con unas exigencias para incorporarse, pues que desde luego lo imposibilitan, ¿no? Y eso es así, y desde luego si existe un déficit de efectivos sanitarios, concretamente de médicos de familia y de médicos, ojo, de otro tipo de especialidades, creo que los requisitos también tendrán que adecuarse para posibilitar que esos médicos, que esas médicos puedan incorporarse y puedan efectivamente dar el servicio que se requiere, ¿no? Y yo creo que esa es una reflexión que tenemos que hacer. No podemos pretender que todos los médicos en Euskadi, para cubrir las plazas que existan, tengan el PL4 y que tengan determinados perfiles que desde luego van a imposibilitar muy mucho. No se puede por un lado exigir una cosa y después elevar determinados requisitos que probablemente no sean requisitos imprescindibles, no sean requisitos tan determinantes como algunos están diciendo, ¿no? Bueno, hizkuntza perfilen eztabaida sartu dela betean, osasun arloko gai honetan ere, ez dakit zer dio zuen honen aurrean. Bueno, uste dut Andueza saiatu dela eztabaida desbideratzen, egindako afirmazio horriekin, eta nolabait bia hori edo aitzaki hori bilatu nahi izan du, berak zerbitzu publikoen ahultze honetan erabat erratikoak izan diren hartu diren erabaki politikoetan eta zerbitzu publikoen desmantelamentu honetan dituen ardurak gainetik kentzeko, ez? Dira, edo gezurretan oinarritutako edo inolako lotxari gabe gezurretan oinarritutako deklarazioak dira, edo erabateko esjakintasunetik egindako deklarazioak dira, eta uste dut orain lehen arretak dituen erronkak potoloegiak direla, aitzakiak eta horrelako despiste jokotan ibiltzeko aleginean ibiltzeko, ez? Uste dut galtzabete lan dugula osasun sistema publikoa blindatzeko, bermatzeko, sendotzeko, reseteatzeko, eta horrelako deklarazioak erabat onartezinak izatean gezurrak dira, eta ez diote inolako mesederik egiten, ez euskerari, ez gainuntzeko eztabaidari. Bueno, polemiko honen erdian iritsi da agintaldia bere erduguneara, pasadiera dagoeneko 2 urte ez dirudi, baina hala da, beste 2 urte ere falta dira oraindik ere, aipatu dugu osasuna, aipatu dugu hezkuntza ere, bai kasu honetan hezkuntza arloan bai iritsi da, ez da behar bada hezkuntza legea izango direnaren lehen zimenduak edo nolabait ere ezartzera, baina sortu dira baita ere errezelloak taldeen artean. Gaur-gaurkoz, bere momentuan sinatu zuten akordioa bere horretan mantentzen da? Bai, gu berretxe egiten dira akordio horretan, berretxe egiten dira akordio horretan jasotako hitzetan eta espirituan, eta uste du gainera, hausnarketa sakon baten ondorio izan dela hezkuntza akordio hori, akordio estrategiko badela,
hezkuntzaren etorkizuna hain handi batean akordio hori ondo bideratzearen menpe geratzen dela, eta zentzu horretan uste dugu orain tokatzen dena da ulertuta akordio hori hausnarketa sakon eta luze baten ondorio izan dela eta transizio sakon baten lehen urratsa baino ez dela, uste dut orain tokatzen dela lasaitasunez, konfiantzaz eta begirada luzearekin eman beharreko pausoak ematea, ez? Eta zentzu horretan, badakigu bideo horretan izango direla, tarteka desadostasunak edo, gure iritzien kontrakoak diren erabakiak ere, eta saiatuko gera, sortuak ditugun marko horietan ere, horiek kasuan kasuko bideratzen eta akordioan sinatutako horizonte horretan aurrera egiten. Okerez banago jarraipen batzordea batzartu zen atzoko egunean, lehen aldiz, akordio hori erdietxe edo sinatu zenetik, baina entzun ditugu, ez da, ahotxe kritikoak ez bakarrik taldeen artean, baita, plataformen artean, esaterako Euskal Eskola Publikoaren aldeko plataforma horrek nabarmentzen du ez, behar bada akordio honetan ez zaiola publikoari behar duen garrantzia ematen. Uste duzue orain abiatzen den prozesu honetan egongo dela modua nola baitere ez dakit kritika horiek nola baitere lasaitzeko edo? Nik uste dut elkarrekin egin behar dugun bideo horretan izango direla bidak baitare elkartopatzeko, konfiantza horretan, egin behar den bideo ulertan eta ulertuta hau hezkuntzaren etorkizunaren inguruko eztabaida badala eta horretan danak eragin behar dugula, erantzunkizunez, arduraz, lasaitasunez, pazientzia handiz, eta bide luzea dela oraindik geratzen dana, eta seguro nago bide horretan batzuen eta besten nolabait kezkak edo beharrak bideratzen jakingo dugula, ez? Egon daitezke zenbait interes akordio hau ere desestabilizatzeko, baina nik uste dut horretan alegin berezi egin behar dugula akordioan sinatutako hitzetan eta espirituan aurrera egiten eta gu bintzat hor saiatuko gera. Duela ez asko ere eman zen legebiltzarrean ez behar bada begirada epe luzagora jarrita edo egoera demografikoaren inguruko eztabaida, zeu jarri zen duten gainera mai gainean, atzoko datua dira gainera ez, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan ere jaiotze tasak berunzko joeran direla. Neurri konkretuak jarri zen dituzten mai gainean, guretzat ez ustean ez dakit zuentzako, baina lehendakariak ere egin zuen berea. Zer iruditzen zaizue, bada urrats bat edo gehiago ere eman behar dira? Uste dut, zuentzat uste gabean nagian, guretzat ez hainbeste, ze azkenean praktika ere bilakatzen ari da Euskal Legebiltzarrean, ez? Landu nahi ez diren, elkarrekin landu nahi ez diren zenbait gaien inguruko eztabaidak sustatzea Euskal Herria Bilduk, egin genuen demografiaren inguruan, egin genuen baita ere Ukrainiako gerraren ondorioi elkarrekin eta begirada anitz batekin heltzeko saiakera horretan, eta horretan Urkulluk beti aprobetxatzen ditu tarte horiek nolabait iragarpen bat egiteko, ez. Baina iragarpen hori etorri zen, 0-3 urte bitarteko laguntzen iragarpen hori etorri zen, aurretik Euskal Herria Bilduk maigainean jarri zuelako neurri oso konkretu bat, eta zan, familiei ematen zaizkien semagala bagatiko eta hazkuntza prozesuak laguntzeko ematen diren laguntza horiek Europara begira jartzeko proposamen bat egin zuen, 0,18 urte bitarte 150 euroko laguntza bat jasotzeko proposamena maigaineratu genuen, eta proposamen konkretu horren aurrean, nolabait Urkullu behartua sentitu zen, beste proposamen bat maigainean jartzeko. Guretzako oso murritza dena, oso mugatua dena, 0-3 urte bitartera mugatzen dena, metafora bat baita ere, ez, Urkulluren praktika horrena, ez, beti motzean geratzen dalako, eta justuki ostegunean izango dugu berriz ere eztabaida legebiltzarrean, ez? 10 urtetako estrategia bat eta hitz egiten ari dira. Eta zuk esaten zenuen bezala, inoizko jaiotze tasa txikienak ditugu, ezta? Demografiaren inguruan ere eztabaidatu dezakegu anitz eta ez, guk ere esaten dugu jaiotze tasa bajuak izatea ere bere horretan ere ez duela aditu askok esaten duten bezala arazo bat izan behar, ez? Baina uste dut demografiaren inguruko eztabaida zerbait bada, bizitza espektatiben inguruko eztabaida badela, ez? Ta nola eraikitzen dugun nolabait etorkizuna norberak dituen
bizitza proiektuak ahalbidetu ahal izateko eta bizitza proiektu horiek politika publikoetatik baita ere sustatu edo ahalbidetu ahal izateko, ez? Momentu honetan gaude erabat hauskorra den belaunaldi gazte baten aurrean, erabateko prekarietatean bizi dena, maila handi batean ere bere gurasoen egonkortasunari esker aurrera egiten duena eta batzutan ere seme-alabak gurasoek zaintzen dizkiotelako eukitzen dituztelako edo bestelako laguntza batzuk egonkorragoak diren belaunaldi horietatik jasotzen dituztelako, baina bizi dituzte erabateko prekarietatea, emantzipazio tasa altuenak ditugu Europan, etxe bizitza prezio izugarri garestiak ditugu, eta uste dugu guzti honi heldu ezean, osasunarekin gertatu bezala, ez da, hemendik urte batzutara berriz ere eskuak burura eramateko moduan izango dela. Etorkizuna prestatzen hasi behar da, ja. Eta horretarako neurriak hartu behar dira, eta guk esaten genuen ez dago formula magikorik. Baina badira zenbait neurri berehala hartu behar direnak demografiaren inguruan. Erabakiak hartu behar dira zaintza sistemaren inguruan, zaintza lana berriz ere emakumeon bizkar geratu ez dadin, bermatu behar dira bizi baldintza duinak, eta hortan hartu behar diren erabaki batzuk adibidea diru publiko ez prekarietatea finantziatzen ez jarraitzea, etxe bizitzaren prezioari muga jartzea, heldu behar diogu zaintzaren antolaketa sozialari, eta noski, seme-alabak izan nahi dituzten horiei ere, nolabaiteko laguntzak eta bideratzen hasi behar dugu, ez? Baina honetan ere, askotan geratzen den bezala, eta uste dut 2 urteko balantze horren metafora ere badala demografiaren inguruko eztabaida hori, beti ere geratzen gera motzeko, regate hortan, ez? Urkulluk uste dut gabezi bat baldin badakada, naiz eta oso agerian ikusten dut botilak ura zuloak ditula eta ura galtzen duela, ez dakala epe luzera etorkizuna prestatzeko ez prestutasunik eta ez uste dut ez proiekturik, ez? Kosta egiten zaio, epe luzerako oso ohitu egondu da inertzietatik funtzionatzen, berak esaten duen egon kortasun horretatik, ez, irauntzaren politika aldarrikatu du berak behin eta berriro, eta horretatik momentu honetan gaude, inertzia batzuk eraman da, batzutan atzera egiten, ez? Eta ikuspegi desberdinetatik datozen diagnostikoak hori erakusten digute, ez? Uste dut ariketa importante bat egin behar dara, irakurketa autokonplazientetatik etorkizuna prestatzen ari azteko, eta kosta egiten zaio Urkullu hori. Uste dut hori dela balantzen nagusienetako bat. Bueno, gai polotoloa dituzu eskuartean, oi moduan, Gasteizko legebiltzarrean horietako bat espetxe eskuduntza berra hartuta, ez, horren kudeak eta guztia. Duela gutxi, egun gutxi Beatriz Artolazabal sailburuak esan du justizia restauratibo baten aldeko alitzatekela preso guztientzat, hain justu, presoen abokatu diren Amaia Izko edo Txema Matanzas ere entzun genituen, berriki hementxe kursalparean egin den udako ikastaroen baitan, ez dakit bide hori egokia iruditzen zaizuen? Bueno, nik uste asko zabaltzen ari den bidea dela, eta izan daitekela bide bat, beti ere uste dut kontuan hartuta bide restauratibo horrek kontuan hartu behar ditula, onurak ekarri behar ditula nolabait, ez, bai biktima direnentzako, bai gizartearentzako eta baita preso dauden horientzako ere, ez da, horiek denen ongizatea bilatu behar dela prozeso guzti honetan, ez. Uste dut oso kontuan hartzekoak direla presoen abokatuek egin zituzten ohartarazpenak edo kontuan hartzeko elementuak, ze izan du dira justizia restauratiboaren inguruko zenbait esperientzi Burgos eta Logroñoko espetxetan ere, eta horiek utzi dute olako sapore mingots bat, eta han kontuan hartu diren edo eran praktikan jarri diren zenbait kontuk, nolabait horrelako distorsioak sortzen dituzte egin beharreko prozesuetan, eta horiek ez errepikatzeko ahalegina egin beharko litazke, eta hortan uste dugu prozesuak derrigortuak izatea eta horrelako planteamenduak egitea, eta eskatzen dutela konfidentzialtasun bat, eskatzen dutela nolabait pribatu batean egitea, eta bide horretan uste dut hauek egindako gomendioak oso interesanteak direla, eta bide honek ere izan beharko lukela uste dugu espetxe politika arruntetan aurrera egiteko
bide bat edo saiakera bat. Azken asteetan izpide izan dugu Atristain auzi ere bai, atzeko egunan ezagutu genuen esaterako, Donostiako udaletako talde batzuk sinatu dutela adierazpen bat kezka adieraziz bere egoeraren inguruan. Zer egin beharko luke Espainiar gobernuak Atristain doktrina edo ezarri bezala ezagutu den horretan? Nik uste Atristain aske utzi. Lehenik eta bainez, uste dut Europak egindako mandatua oso argia dela eta horiek markatutako bidetik jarraitu beharko luketela, ez? Donostian alderdiek agertutako kezka hori ere legebiltzarreko taldeok ere adierazten genuen eta uste dut bide horretan erabaki arbitrario hauek ez dutela lekurik izan behar. Jak ez esna, Jonke Parot ere izpide izan ditugu, oso posible da gainera bihar ezagutzea, ez? Paroten kasuan edo askatasune eskaeraren baitan zer erabaki hartzen duen epaileak, hain justu Baionan izan zara, aste buruan euren askatasuna da aldarrikatuz. Zergatik uste duzu, ez dela euren askatasuna ematen? Bueno, nik uste gogoratu egin behar dela, Jon Parotek eta Jakes Esnalek 32 urte damazkitela preso, 32 urte, erabate salbuespeneko politiken, espetxe politiken ondorioz, eta hori oso kontuan hartu behar dela, eta zentzu horretan uste dut hauen askatasuna ezinbestekoa dela, bake prozesuan aurrera egiteko, eta giza eskubideen kontu bat ere badalako, jende asko bildu zen Baionan, jende anitza bildu zen Baionan, hauen askatasuna biltzeko, eta uste dut bake bideanek esaten zuen, adierazten zuen bezala, mendeku politiken batzuen baitan bakarrik urlertu daitekela pertsona hauek kartzelan mantentzea, beraz, uste dut giza eskubideen ikuspegi batetik aske izan beharko luketela, aske geratzeko autu egin beharko litzakela eta tozen egunetan. Bueno, denborari gabe geratzen ari gara, baina aipatu dugu, 2 urte pasa dira dagoeneko agintaldian, beste 2 urte aurretik, orain arte gai potoloa landu dituzue, baina badira hor oraindik ere mai gainean diren batzuk, badirudi heltzear direla ez dira iristen, estatutuarena esaterako helduko alda, ez da bai da hori agintaldia amaitu baino lehen. Ez dakit iritsiko den, nik uste behar handia dagola, gainera Gasteizeko legebiltzarrean badagola adostasun zabal bat, oinarri eta printzipio batzuen bueltan, alderdi jeltzaleak eta Euskal Herria Bildu sinatuta, eta atal handi batean ere Elkarrekin Podemosek sinatuta, eta uste dut ez dela eztabaida irekitzeagatik ez da ireki behar, ez? Uste dut momentua badala fase resolutibo batean sartzeko kontu honena, ze bai pandemian, bai pandemiaren ondoren ere ikusten ari gera, ez? Ze mugak ditugun, gure etorkizunari buruzko eta gure orainari buruzko erabakiak hartu ahal izateko, ez? Eta hain momentu potoloa bizitzen ari garenean, aldaketak handien garaia bizitzen ari geranean, eta elkarrizketa guztian zehar esan dugun bezala, etengabean, ez, hor ditugunean hainbat kontu, gure etorkizuna prestatzeko ezinbesteko ditugunak eta hausnarketak eta horiek danak eskatzen dute erramientak ezatea eta erabakitzeko gaitasuna izatea. Lehen arretaren aipatzen zan lehen, baino mir kopurua erabakitzeko ere gaitasunik ez dugu. Beraz, premiazkoa dugu, eztabaida, ez baino ez eztabaida denbora pasa ibiltzeagatik, baizik eta fase resolutibo batean sartu ahal izateko, etorkizuna prestatzeko ezinbestekoa dugulako. Irailean abiatuko dugun ikasturte gainera izango da nahiko berezia hauteskunde zikloan sartuko gerelako berriz ere, kasu honetan udal eta foru hauteskundeak, EH Bildu hasi da dagoeneko, ez da zerrenda buruetako batzuk behintzat ezagutzen, bozkaketak ere egin dira militantziaren artean, ez dakit zein ikuspegirekin heltzen dio zuen hauteskunde zikloari? Uste dut oso ikuspegi positiboarekin, jardunaldi municipalista batzuk ere izan genituen orain 2 aste, eta ni oso ilusionatu etorri nintzen bertatik, ez, ikusi nun, izugarrizko jendea daukagula proiektu honen bueltan, jende prestatua, jende determinazio handiko jendea, prestutasun handia duena, determinazioaz gain ilusio eta idea handiak dituena, eta erakusten duela badala gauzak egiteko beste modu bat, eta gainera egiten ari geran lekutan erakusten dugulako bizitza duinak bermatzeko moduak badirela, zoriontasuna bermatzeko moduak ere badirela, eta uste dut kondizionante guztiak dituela Euskal Herria Bilduk proiektu honi sendotasunez heldu ahal izateko eta bide
bide ilusionante eta emangor bat egiteko ez, eta aktibo izugarriak ditu horren bueltan. Ni oso ilusionatuan dago, hauteskunde horiekin, eta batez ere hori ez, Euskal Herria Bildu osatzen dugun komunidade handi horrekin, ez, izugarrizko potentzialidade ikusten diot. Bueno, goizuko bederatziak pasa ditugu dagoeneko Nerea Kortajarena, eskerrik asko gaur, gurekin egoteatik. Zuei, mila esker.